denak, bale? Eta pixkat ezbehar baten aurrean, urgentzi baten aurrean, primeros auxilios. Entzun da ez dute, ez? Minutuak, 9 minutu, bedotzen denbora, baina tardatzen da, gago. Ez? Arazo bakakar. Lehenengo gauza zer egiten. Hablatzea egin. Kotxea guzti, seguro, ez? Bale? Beti. Pertsona bat, gaizki sentitzen da, zorabiatu da palido. Zuen behi ikusten ez urtatik. Edo eserita, horrela. Bale? Bidetik juten da, bide batetik, baina gero, gauza bat, notik janaria juten da. Ahots korden artean, pertsona ezin du estatu egin. Ukabila hemen, eskua irekita hemen, eta indarra egingo diogu. Gure aldera eta gora ere bai. Bale? 45 gradotan, horrela. Bat, bi eta hiru. Plas! Baina fuera. Ez du ezer esaten. Aprobetxatuko dugu. Ez da esnatzen. Orduan. Zein da? Bueltatuko ez areaka. Hala, balbarranko. Bale? Nire aldera. Orduan. Urbilago dakaztuten besoa, goruntz. Bale? Edo horrela, berditzen. Pixago. Bale? Bestea, hemen. Utsi gora bera, hemen. Zu muerto. Muerto edo konorteri gabe. Bale? Orduan. Urbilago dakan besoa, goruntz. Edo. Urrunen daka lananka, hemen dikan tolestu. Muerto. Horrela. Bale? Tolestu. Eta orain. Gerrikotik edo aldakatik hartu, sorbaldatik ebai, eta giratu. Bale? Eta jazta. Hau zertarako egiten dugu, topea egiteko. Bale? Bestela, jarri daiteke horrela. Hau, tope egiten dio. Eta horrela, ez da buruz bera geratzen. Bale? Eta horrela minean jasen gertatzen zaio. Ez du. Moztu behar dezute. Ez? Paper bat, gasa bat, zapi bat, zute matematikan izan baldin bada, badaiterako. Eta gero ematziate krema bat. Baina mundu guztietako da ura botatzea, Hori da denborarekin. Baina urarena da, erretzen nahi da. Urazpia. Izota nola? Direkto. Eta pegatu zuten. Eta hortzarekin zer egiten dugu, sakaruntzira? Bale, oberen izango litzateke apurtu duen eta